Bileran azaldutakoaren arabera. Arratsaldeon guztioi eremu itxietan derrigorrezkoak izango dira orain arte moduan, maskaren erabilera eta distantzia mantentzea egoitzetako langileak alere, ez dute erabili beharko langile eta egoiliarren 80%, baino gehiagok txertaketa pauta osoa jaso badu. Beraz, aire zabalean derrigorra izango ez bada ere, aldean batera matearen garrantzia azpimarratu du Osasun Ministerioak. Neurriak gaur onartuko dute Espainiako ministroen kontseiluan. En primer lugar, no será obligatorio llevar mascarillas al aire libre o en espacios abiertos. Y no lo será siempre y cuando mantengamos la distancia de 1 metro y medio. O, salvo en el caso que vayamos con nuestros convivientes, que sí no hará falta mantener esa distancia de seguridad. Por tanto, repito, no será necesaria, no será obligatorio, mejor dicho, el uso de mascarillas cuando estemos al aire libre, en un espacio abierto, siempre y cuando respetemos la distancia interpersonal de 1 metro y medio. Birusaren transmisioari buruzko datuetan ez ezik azken egunotan heriotzei buruzko zenbakietan ere argi islatzen ari da laugarren olatua deiturikoaren beherakada. Izan ere Eusko Jaurlaritzak eta Nafarroako gobernuak argitaratutako datuen arabera, ekainaren 14tik 28 lagun hil ziren COVID-19 gaitzaitik hegoaldean. Ipar Euskal Herriko datuei dagokienez oroitu beharra dago, osasun agintariek ez dituztela eskaintzen lurraldeka. Oraingo datuei erreparatuta urruti geratu dira urte honen hasieran izandako kopuruak eta baita izurriaren lehen hilabeteetakoak ere. Esaterako Nafarroan 41 koronavirus kasu hauteman dira azken orduetan Iruñean dago Josu Ganuza. Koronavirusaren egoerari dagokionez hemen Nafarroan 41 gaixo berri atzeman dituzte asteazkenean eta positibotasuna 2,9%koa izan da. Datu hauekin, 14 egunetan 100.000 biztanleko metatutako inzidentzia 97 gaixotakoa da. Honekin batera, Osasun Publikoaren erakundeak, institutuak, txosten epidemiologikoan adierazi du txertoa jartzen hasi zenetik, hau da, urtarriletik ekainera bitarte, atzemandako positibo guztien 1,6% soilik izan direla txertatutako pertsonen artean. Azkenik, neurri murriztailei dagokionez, Nafarroak plan berria aurkeztu du normaltasun berria delakoaren barruan eta horretan udan zehar, besteak beste, aipatzen da erretzea soilik posible izango dela kalean, segurtasun distantzia mantentzen bada. Hala, 216 positibo kasu atzeman dira, azken 24 orduetan Hego Euskal Herrian 8.209 test egin da. Ondorioz, intzidentzia tasa 2,6an dago orain. Ostegun honetan deklaratu dute epaiaren aurrean Ernaik antolatutako maiatzaren 7ko mobilizazio egunean Ertzaintzak Bilbon atxilotutako 7 gazteek. Eguerdiko 12etan elkarretaratzea deitu dute epaitegiaren atarian eta bertan izan da Aiara de Urreta. Gaur deklaratu dute maiatzaren 7an Ernaik deituriko Bilboko mobilizazioan parte hartzeagatik auziperatu dituzten 7 gazteek. Larrialdi egoeran gaude lelopean egindako protestetan gazteen egoera salatzeko kaleak hartu zituzten Ernaiko kideek. Etxebizitza eta emantzipazioa ezinezkoa egiten zaigula salatzeko, 3 gaztetik bat langabezian gaudela salatzeko, guzti horrek ondorio psikosozial oso larriak sortzen dituela milaka gazterengan salatzeko eta gainera guzti horren inguruan hitz egin beharrean komunikabidek eta erakundek kriminalizatu egiten gaituztela salatzeko. Ernaik azaldu du gazten orainaren alde borrokatzeagatik izan direla auziperatuak eta horrez gain salatu du egun hartan Ertzaintza gogor oldartu zela gazteen aurka. Bide batez EAJ-PNV-ren jarrera kritikatu du gazte erakundeak. Eta PNV-k azkenengo jabetetan egiten ari den moduan horrelako kontuetan atentzioa jarri nahi du benetan gizartearen eta gazteriaren arazoetan jarri beharrean eta jarri beharrean kasu honetan gazteok egunerokoan bizi dugun prekaritate eta larrialdi egoera horretan arreta. Bestalde Ernaik berretsi du antolatuta jarraituko duela eta gazten eskubide eta bizi baldintzen alde borrokatuko duela. Eta horrez gain esan nahi genuen ere, jarraituko dugula lanean eta jarraituko dugula borrokan gazteon egoera
gazteon egoera iraultzeko, gazteon larrialdi egoera salatzeko eta irtenbideak exigitzeko. Gainera, Ernaik jakinarazi du ziurrenik Bilboko 7 gazte auziperatuen kontra epaiketa bat egongo dela. Eta horrela suertatuz gero, horrek gazteen larrialdi egoera areagotzen duen beste jazarpen bat izango dela gehitu du. Maialen Iriarte Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidea ere Bilbon izan da, maiatzaren 7ko atxilotuei elkartasuna adierazteko. Guri disparate bat iruditu zaigu hasieratik gazteak beren eskubideak aldarrikatzeagatik deklaratzera deituak izatea. Disparatea iruditu izan zaigun bezala, Jaurlaritzak gorroto delituarekin lotu nahi izatea hain zuzen ere gertatutakoa. Ikusi dugunean gainera kasu batzutan eta ertzain batzuen kasutan jarrera oso oldarkorra izan zela. Era berean gaur deklaratu dute atzo Lekeition atxilotutako 2 gazteek gaua Deustuko polizia etxean eman behar izan dute. Atzoko egunez, Espainiako Auzitegi Nazionalaren aginduz, ertzaintzak goizeko 7 aldera hasi zituen miaketak haien etxe bizitzetan, eta atxilo eraman zituzten 2 gero. Herrizaingo saiak ohar batean azaldu duenez 2020ko maiatzaren 13an ean kutxa automatiko bat erretzea egotzi diete 2 gazteei. Gose greban zen Patxi Ruiz euskal presoari babesa adierazteko mobilizazio bat izan zen egun hartan hainbat herritan. Bestaldetik estatu indarkeriaren 35 biktima aitortuko ditu Jaurlaritzak ebaluazio batzordeak, 1000tik gora eskari jaso ditu eta 55 kasu aztertzen ari da. Horrez gain, giza eskubideen urraketan jarduera eredu komunak atzeman ditu, Udan Arbeok kontatuko digu. Estatuko indarkeriaren biktimen kasuak aztertzeko ardura duen ebaluazio batzordeak bere lehen txosten aurkeztu du Gasteizko legebiltzarrean. Azaldu dutenez, Espainiako estatuak eragindako indarkeriaren 1017 biktimaren eskaerak jaso dituzte dagoeneko, eta 55 espediente aztertu dituzte aurten. Horietatik 35 ebatzi dituzte. Larria izan zen gertatu zena, hainbat biktimentzat, torturak, eraildako pertsonak, lezioak, eta gu bagatoz besterik gabe horri zorrostasunez aitortza emateko eta baita ere beraien egia herri plazan jartzeko. Filiazio politikoa dela eta ia erdiak ez zuen loturarik ideologia batekin ere, gainerakoak espektro politiko eta sozial zabalekoa ziren. 55 espedientetatik 12 emakumenak dira eta 43 gizonenak, 24 eta 50 urte bitartekoenak. 7 biktima adingabeak ziren gertakariak izan zirenean. 1972 eta 1985 arteko kasuak aztertu dituzte oraingoz. 11 kasutan biktima hil egin zen eta 36 kasutan tortura edo tratu txarrak izan ziren motiboak. Eskubide urraketen egiletzari dagokionez, 33 kasu Guardia Zibilak eragindakoak ziren, 16 Espainiako polizia edota frankismo garaiko polizia armatuak eragindakoak, taldein kontrolatuek eragindakoa da bat eta zehaztu gabeko egiletza du beste batek. Balorazio batzordeak jarduera ereduak antzeman ditu giza eskubideen urraketak aitortzeko aztertzen ari den espedienteetan. Poltsa bainuontzia, kolpeak, ahatea, gurpila aipatu ditu Jomiren Alanda bozeramailekideak, tortura teknika gisa. Hala nola etengabeko apalkuntzak, loa sistematikoki kentzea, ingurune beldurrezko giroa, ekintza familiarteko eta lagunetara zabaltzeko mehatxuak eta besteen oihu errealak edo grabatuak jasanaraztea besteak beste. Emakumeen aurkako indarkeria sexualari buruzko testigantzak ere jaso dituzte dokumentuan, eta hor zerrendatu dituzte indarkeria ukitze gehiagizko miaketa motiborik gabeko biluztasun eta barretarako mehatxuak. Ostera, Euskal Autonomia Erkidegoko Auzitegi Nagusiak berretsi egin du Bilboko Administrazio Auzietarako Auzitegiak Otxandioko udalaren aurka emandako ebazpen bat. Epai horretan, epaitegiak udalari agindu zion Luzia Urigoitia, Tiroz hildako etako kidea eta Ruben Garate euskal presoak sakabanatzeko politikaren ondorioz, autoistripuz hildako herritarra oroitzeko olanak kentzeko. Udalak helegitea aurkeztu zuen eta orain auzitegiak arrazoia eman dio instrukzio epaiari, baina deigarriak dira horretarako erabilitako argudioak. Ruben Garateren kasuan epaiak gogora dakar olana ez ezagun batzuek jarri zutela eta udalak ura kendu beharrean plaka bat jarri zuela Garate sakabanaketa politikaren biktima gisa aitortuz. Hizkuntzarloko gaiei helduta Nafarroako hezkuntza sindikatuek euskara lerroen babesean elkarretaratzea egin dute parlamentuaren atarian, ikasle guztiek bertako hizkuntzan ikasteko aukera izan dezaten.
Euskaraz ikasteko eskubidea aldarrikatu dute Nafarroako parlamentuaren aurrean. Nafarroako euskarazko hezkuntza komunitateak, sindikatu, langile ikasle eta senideek, foru erkidego osoan eta hezkuntza lerro eta eredu guztietan, euskaraz ikasi ahal izateko bermea eskatu dute. Zentzu honetan gogor kritikatu dute hezkuntza kontseilaria den Carlos Jimenoren jarrera. Joan den ostiralean, kontseilariak prentsaurreko eman zuen akordio programatikoaren hezkuntzako atalaren betetze mailaren inguruan. Prentsaurrekoa propaganda eta autokonplazentziarik eta huts bat izan zen. Euskarari egindako aipamenean, esan zuen euskarazko hizkuntza eskaintza bermatua dagoela. Tamalez, hau ez da egia. Salatu dute, ez dela inondik inora betetzen ari akordio programatikoan erdietsitakoa, eta horren adibide gisa jarri dute Castejonen paide ereduko ikasleei jarritako trabak, besteak beste entzumenen eta mintzairarako espezialistarik ez baitute bermaturik, eta aldiz bai gaztelania nagusi den lerroetan. Hainbat adibide jarri dituzte tartean landa eremuko ikasleen egoera, ikustaraziz eta unibertsitate ikasketetan bertako hizkuntzak jasaten duen bazterketa. Nafarroan goi mailako eskaintza ez da 100% iristen euskaraz. Nire ikastetxean basoa eta ingurune naturalak kudeatzeko zikloak bikoitzutak daude, eta horietako bat elebiduna izango da, ingelesez eta gaztelaniaz. Eta oraindik soilik, karrera bat bakarrik ikasten alda euskara soilan. Ingelesa eta gaztelera euskararen gainetik jarri dituzte. Beraz, argi ikusten da gure hizkuntza eskubideak zapalduak izaten jarraitzen dutela. Eta behingoagatik euskaraz ikasteko dugun eskubidea bermatu behar dela Nafarroko Unibertsitate Publikoan. Gauzak horrela, gaurko agerraldian bat egin dute uztailaren 2 kontseiluak deitutako manifestazioarekin. Horrez gain Euskalgintzaren Kontseiluak erakundea osatzen duten zenbait bazkideetako ordezkariekin batera agerraldia egin du Iruñeako Katakrak aretoan. Hain zuzen uztailaren 2 Iruñan antolatuko duen manifestazioa iragarri du. Euskaraz bizitzaren alde batuz, eskubide murrizketak ez lelopean, arratsaldeko 6:00 abiatuko da mobilizazioa Baluarteko plazatik. Euskararen erabilera erasoa bermatuko duen arau integral bat galde egin dute. Euskaratik azpiegituretara uztail amaierarako 3 eguneko akanpada deitu du abiadura handiko trenik ez akanpada dinamikak. Antolatzaileek jakitera eman dutenez uztailaren 30 eta 31 eta abuztuaren batean egingo duten akanpadaren helburua atxondoko landak bete eta bestelako bizi ereduak sortzeko alternatibak badituztela ozen aldarrikatzea izango dira. Izan ere, abiadura handiko trenak 14 urteko atzerapena darama eta oraingoan Jaurlaritzak lanen amaiera 2026 garren urteko bukaeran edo 2027ko hasieran kokatzen du. Mikel Otero Euskal Herria Bilduko legebiltzarkidearekin izan gara abiadura handiko trenaren auzia hizpide. Abiadura handiko trenaren eraikuntza lanak 2010an bukatza zen asmoa. Gaur egun bukaera 2026 baino beranduago espero da. Bien bitartean Juan Maria Burto Bilboko alkatari ez zaio bat ere gustatu Eusko Jaurlaritzak AHTaren Bilboko eta Gasteizko geltokietarako aztertzen ari den aukera. Bilboko sarrera izan behar da lurperatuta. Sarrera behin-behineko geltokiagaz egitea eta momentu berean esleitzea, lizitatzea geltokia lurperatuta eta hori posiblea izango balitz, eztabaida genezake proposamen hori. Mikel Otero EH Bilduko legebiltzarkidearekin izan gara gaia sakonago aztertzeko. Nik beriztu egingo nituzke, ezta? Alde batetik dago, hiriek eta hirietako alkateek izan dezaketen gogoa, nolabait ere trenbide bat beti arrakala bat sortzen du, hiri batean, bere garaian sortu zituen iritsi zirenean trenak, eta arrakala hori isteko edo gogoa edo asmoa egotea zilegi da, ezta? Beste gauza bada hori erabat binkulatu dela edo lotu dela abiadura handiko trenaren iristearekin, eta ez du zertan. Bi gauza desberdina da. Tren mota bat edo besteak iritsiko da edo iritsi beharko du, iristeko asmoa egongo da, eta beste bat da soterramentua egitea. Eta nik uste dut, bai kostuen aldetik, bai hirigintzaren aldetik, bai onuren aldetik, bereiztu egin behar diala, eta ez dutela zertan erabat binkulatuak egon behar. Proiektu hau hasi zutenetik 3 krisi jasan ditu jada, egun bizi duguna 2008koa eta 90. hamarkada amaierakoa. Eta argi egon da,
hemen honi izaera estrategikoa eman zitzaion edo ala saldu zen, eta hortik aurrera buru-belarri eta egoskorkenean aritu direla, naiz eta beste behar batzuk handiagoak zirela agerian geratu urte guzti hauetan zehar, eta bere tematu dira horretara dirua sartu behartzela. Nik uste hor nolabait ere ziri bat ere sartu zigutela, hau proiektu estrategikoa zela esan zigutenean, eta gauzak hasieratik beste modu batean planteatu zitezkela, eta zentzu horretan lehentasunak non jarri dituzten eta lehentasunak zeintzuk izan diren beste kontu oso ezberdin bada. Eta gainera kontutan eduki behar da, mugikortasunaren elektrifikazioaz eta hitz egiten denean eta abar, abiadura handiko trenak gaur egun Euskal Herrian dagoen mugikortasunaren oso zati txiki bat konponduko lukela edo aldatuko dukela. Europatik etorriko diren funts berezia hauek, Next Generation edo ditutiko ekonomia berreskuratzeko funtsoiek parte batean horretara erabiliko dituztela. Beraz, azkenean, beste behar diren beste lekuetan dirua erabili ez eta gorra eramaten baldin badute, azkenean agian amaituko dute. Urte eta erdi igaro da Bizkaiko metalgintzako sektoreko azken lan ituna sinatu zenetik negoziazio luzearen eta mobilizazio ugariren ondoren iritsi zen akordioa. Protestaldi haiek harroturiko hautsa baina ez da pausatu oraindik eta egunotan ari dira epaitzen 2019an ustez eginiko hainbat delitu bestak beste zigor Azpiolea ITP Aero Kastineko labeko delegatua epaitu dute gaur Barakaldon. Greba egunetan Barakaldoko lantegira joatea erabaki zuten langileak zeramatzan autobusari kalteak eragin izan da egozten diote. Gai ekonomikoekin bukatzeko, hainbat astez atzeratu den azken urratsa egin dute Espainiako gobernuak, Komisiones Obrerasek eta UGT sindikatuek, eta COE eta CEPIME patronalek. Pentsioei buruzko akordioa oso gertu izatetik esku artean izatera iritsi dira. Astelenean dira biltzekoak itunari azken ukituak emateko lana bukatuz gero, egun batzuk geroago izenpetzeko asmoa dute. Erreforma horrek soilik zenbait arlo ukituko ditu eta bigarren baterako utziko dute sistemaren finantzaketari buruzkoa. Atzo eguerdian atera ziren espetxetik indultua eman berri dieten 9 independentista katalanak Espainiako Auzitegi Gorenak berehala askatzeko agindu ostean. Ideia argi batekin irten ziren gainera Katalunia aske zioen Lledonnersetik atera berri ziren kideek zeramaten pankartak esaterako erreferendum berri bat egiteko eta amnistia ezartzeko helburuaren alde mintzatu da Kataluniako presidente Pere Aragones ere. Ura datorren asteartean batzartuko da Espainiako bere homologo Pedro Sánchezekin, elkarrizketa maila abiatzeko asmoaz. Nazioarteko gaiekin jarraiki Kubak Ameriketako estatu batuen gandiko blokeoa salatu du Nazio Batuen erakundean. Bada elkartasuna adierazteko blokeoaren aurka munduko hainbat tokitan protestak egin dira, baita Euskal Herrian ere. Nazio Batuen erakundearen batzar nagusiak Ameriketako estatu batuetako gobernuari eskatu dio Kubaren aurkako blokeoarekin amaitzeko. Ameriketako estatu batuek eta Israelek soilik aurka egin diote ebazpenari. Kubak berriz ere blokeoa salatu du Nazio Batuen erakundean. Izan ere, 1992tik urtero onartzen da salaketa nazioarteko herrialdeen babesarekin. Gainera, ebazpenaren aurkezpenean Bruno Rodríguez Kubako kantzilerrak Ameriketako estatu batuei egotzi die COVID-19 pandemia baliatu izana presioa areagotzeko. Era berean Donald Trump presidente ohia transakzio ekonomikoak eta turista estatubatuarren etorrera are gehiago oztopatzeko neurriak ezarri zituela ohartarazi du Kubak. Hala ere, John Bidenen gobernuak neurri horiek berrikusiko dituela berretsi duen arren, onartu du gaur-gaurkoz Kubako auzia ez dela lehentasuna. Asteazken honetan batzar nagusia bilduta zegoen bitartean Nazio Batuaren egoitzaren aurrean Kubako oposizio taldeak elkarretaratzea egin du blokeoa salatzeko. Gainera munduko hainbat herritara zabaldu da deialdia.
Horrela, Euskal Herrian protesta eginda Kubaren blokeoaren aurka. Bestetik itsaso beltzean tentsio uneak izan dira Errusia eta Britainia handiko itsas armaden artean, Oian Larrañagak kontatuko digu. Errusiako itsas armadak tiroak eta lehergailuak bota ditu itsas armada britainiarraren gerraontzi baten ingurura ohartarazpen moduan. Itsaso beltzean gertatu da Krimeako kostatik 10 itsas miliatara. Hori da behintzat Moskuk dioena, Britainia handiak bere aldetik ukatu egiten du itsas armada errusiarraren aldetik inolako ohartarazpenik jaso izana, eta Defender izeneko destruktorea Ukrainaren jurisdikziopeko uretan zegoela dio. Gogoratu, Krimeako penintxula Errusiaren parte dela 2014 azkeroztik, naiz eta mendebaldeko lurraldeek ez dioten lur zati horren gaineko kontrola aitortzen. Moskutik diotenaren arabera, kostazain errusiarrak izan ziren gerraontzi britainiarrari lehenengo ohartarazpen tiroak egin zizkiotenak, eta minutu batzuk beranduago gerra hegazkin bat izan zen destruktorearen aurrean 4 lehergailu bota zituena. Horren ondoren, Defender gerraontziak bere norabidea aldatu egin zuen. Britainia handiko defentsa ministerioak bestalde ukatu egin du Errusiaren bertsioan, eta dio Errusiarrek ez zutela gerraontzi britainiarraren aurkako tirorik egin. Sare sozialetan nabarmendu dutenez, Ukrainaren jurisdikziopeko uretan barrena zejoan ontzia, nazioarteko legeak errespetatuz. Londresen bertsioaren arabera, Errusiako armada artilleria ariketa batzuk egiten ari zen, une horietan, itsaso beltzean, eta ondorioz tiro horiek ez zuten Defender destruktorearekin inolako zerikusirik izan. Ukrainak, espero zitekeen moduan bestalde, bat egin du Britainia handiaren bertsioarekin. Errusia eta Britainia handiaren arteko harremanak inoizko unerik okerrenetako batean daude orain. Gobernu britainiarrak duela gutxi kaleratutako txosten baten arabera, Errusia izango litzateke uneotan Londresentzat mehatxu militarrik garrantzitsuena. Atzoekin zion Hamaika Telebistak udako programazioari ekainetik iraiera bitarte, emakizun bereziak eskainiko ditu Hamaikak eta ez dira faltako informazio zerbitzuak, udako aktualitatea eta entretenimendua. Udako solstizioarekin batera hasi da Hamaika Telebistaren udako programazioa. Ekainetik iraiera bitarte emankizun bereziak eskainiko ditu Hamaikak eta ez dira faltako informazio zerbitzuak, udako aktualitatea eta entretenimendua. Giro udatziarreko emisioaren lehendabiziko orduak Itziar Ituino aktorearekin igarota, kolpez kolpe saioaren emankizun berezia ardatz, Basaurin jaiotoko aktorea izango da gonbidatu nagusia, eta San Joan bezperako usadioak izpide nagusi. Azkeneko denboraldian, Hamaika Telebistak ahalegin berezia egin du Gurean Gaur aktualitate magazinarekin eta albistegia indartuta, eta uztailean ere jarraituko du saio horrek Carolina Suarez kazetariak gidatuta, Bilbo, Donostia eta Iruñeko erredakzioetatik egunerokotasunari helduz. Uztailaren 6an Hamaikak saio berezi bat egingo du Sanferminak erdigunean kokatuz, garai desberdinetako txupinazoak eta Iruñeko Sanferminetako irudi historiko berezienak berreskuratuz. Dokumentalak ere eskainiko dizki euskarazko telebista kate eta plataformak ikusentzulei, Izadi espetxean jaiotako atzera kontaketa izango da lehena ekaineko azken ostiral gauean. Udan zehar aldiz, Asier eta Biok lana emitituko da, eta Hamaikak filma emititzeaz gain, atariko elkarrizketa berezi bat eskainiko du, Aitor eta Maia Merino zuzendari eta ekoizleekin. 6 balore, 6 kolore, eta Sisiforen paperak ere ikusgai izango dira udan. Musikari dagokionez, doka tartea berreskuratuta, Nina Koyote eta Txiko Tornado, Kale Kurdangak, Iker Lauroba eta Leire Leturia, eta Fisis vs. Nomusen emankizun eta elkarrizketak izango dira musikazaleen gozagai. Aurrei zuzendutako eskaintzarik ez da faltako, eta Miru Sorginaren saioek ez dute etenik izango uda osoan zehar. Saioek guztiak lurreko telebista digitalaren bidez, Euskaltelen oinarrizko eskaintzan eta hamaika.eus webgunean ikusi ahal izango dira, eta zerrenda bereziak osatuko dira YouTubeen. Sare sozialetan ere ez da edukirik faltako, beraz, udan ere gozatu Hamaika, udan nik Hamaika.
Kultura arloan Motorheadek disko berria aterako du laster, berria eta berezia oso Iker Aginagak kontatuko digu jarraian. Motorhead talde mitikoaren No Sleep Till Hammersmith zuzeneko diskoaren edizio berezia argitaratuko da bihar, jatorrizko lanak 40 urte bete berri dituenean. 1981 eman zuen rock laukoteak bere diskorik gogoangarrien aurkezteko bira, The Ace of Spades. 32 kontzertu pilatu zituzten 34 egunetan, eta bira hartako kantuak grabatuta kaleratu zuten 81ko udan bertan, rockean eragin sakona izan zuen diskoa. Ordura arteko soinurik zikin eta gordinena lortu zuen Motorhead taldeak No Sleep Till Hammersmith diskoan. Atariko gisa, Newcastle City Hallen eskainitako kontzertuko soinu frogatik ateratako Stay Clean kantuaren argitaratu gabeko audioa eman zuen taldeak duela 2 aste. Eta ostiral honetan bertan kaleratuko dute material berri anitz pilatzen duen edizio berezia. Jatorrizko diskoan zeuden 11 kantuak birmasterizatu dituzte eta horiekin batera, Newcastle City Hall eta Leeds hiriko Queen's Hall aretoetan emandako kontzertuak ere gehitu dituzte urtegurreneko edizio honetan. Baita material honen guztiaren atzean gertatutako istorioak. Bira hartako lantaldeko kideekin grabatutako elkarrizketekin. Halaber, argitaratu gabeko argazkiak edota biran erabilitako posterrak ere bilduko ditu No Sleep Till Hammersmithen urtegurako edizioak. Bestetik, Nintendo 64 kontsolak 25 urte bete ditu. 1996an jarri zuen konpainiak bere kontsola ikonikoa salgai Japonian, eta oraindik gaur egun erabiltzen jarritzen dute jokalari ugarik, jarraian minutu batean. Change the system. Gauzak horrela kultur proposamen batekin emango diogu bukaera gaurko albistegiari. Afrika Bibangen emakumeak abestearen bideokliparekin hain zuzen ere. Gustoko izango duzuelakoan besterik ez gure aldetik hauek izan dira, eguerdiak gurean gaur utzi dituenak. Guztiak eta gehiago nahi duzuen aldiro 11.eus atarian, ondo izan eta bihar arte. Horrela jazten banaz, nere txat egiten da